Egunon eta mila esker agerraldi honetara hurbildu zareten guztioi. Gaur, Hernanin elkartu gara Euskal Herriko mugimendu sektore eta eragile ezberdinetako 10 kide guztion artean osatu dugun herri akordioa aurkezteko. Akordio honen bidez, zaintza eskubide unibertsal bezala aitortzeko eskaera egin eta zaintza sistema publiko komunitario berri baten beharra plazaratu nahi dugu. Baita ere, egungo zaintza erregimen sostengaitzaren irakurketa konpartitu bat egin. Zaintza, bizimodu duina eraikitzeko oinarria da. Ez da unean uneko zerbait. Zaintza, bizitzako une eta eremu guztietan beharrezkoa da. Gure gorputzen, komunitateen eta lurraren iraunkortasunerako ezinbestekoa da. Hau da, bizitza, ongizatea eta osasuna iraunarazteko eta kudeatzeko beharrezkoa. Euskal Herrian, egun, zaintzarako zerbitzuak erabat privatizatuak daude. Azken 20 urteetan, Euskal Instituzioetatik sistematikoki privatizatu dira ahal izan diren zaintza zerbitzu guztiak, enpresa lagunen eskuetan jartzeko eta horietatik milioi askotako etekinak ateratzeko, zaintza hori jasotzen dutenen ongizatearen eta langileen lan baldintzen kontura. Komunitate hitza erabiltzen badute ere, familia heteropatriarkala erdigunean jartzen duten politikak erabiltzen ari dira zerbitzu horiek ez garatzeko. Berriro ere, zaintza lanak emakumeon gain daude, eta sarritan emakume migratu arrazializatuengan. Sistema kapitalista eta heteropatriarkala izateaz gain arrazista baita. Arduradun horiek izena bizenak dituzte, eta gure bizitzen gainetik kapitala jarri dute. Guk, zaintzarako eskubide kolektiboaren aldeko apostua egin nahi dugu. Hau da, pertsona guztiek bizi osoan zehar, askatasunez eta konpromisoz, zaintza eskaintzeko eta jasotzeko duten eskubidearen alde egin nahi dugu. Zaintza lanen egun antolamendu soziala eraldatu nahi dugu, eta horrek dakar bi planotan pentsatzea eta aldaketak eragitea. Alde batetik, premiei erantzutea. Hau da, egun, prekarioen eta kolapsatuen dauden egoerei aurre egitea. Bestetik, epe luzera begiratzea eta bizitza erdigunean jarriko duen sistema sozial bat imaginatzea eta definitzea. Sistema kapitalista, arrazista eta heteropatriarkala gaindituko dituena. Greba feminista orokorra Euskal Herriko mugimendu feministatik abiatu eta herri mugimendu, sektore eta eragile gehiagorekin elkarlanean josten ari garen prozesua da. Horren isla da herri akordio hau. Grebara eramango ditugun epe luzeko zein epe motzeko aldarrikapenak bildu ditugu. Mugimendu feministatik aldarrikatzen dugun herri eredurantz urratsak emateko oinarri gisa ulertzen dugu herri akordioa. Mugimendu sozial eta sindikalekin batera adostutako akordioa. Hemen jaso ditu beraz, hemen jaso ditugu beraz, momentuz bildu ditugun aldarrikapenak. Batetik, epe laburrera markatzen ditugun lehentasunak, eta bestetik, epe luzera markatzen ditugunak. Epe laburrekoak, honakoak dira. Zaintza duinen unibertsaltasuna eskubide gisa aitortzea eta bermatzea. Zaintza sistema publikoa indartzea eta garatzea. Zaintza zerbitzuen privatizazioa amaitzea. Etxez etxeko laguntza zerbitzua indartzea eta garatzea. Atzerritartasun legea bertan bera ustea eta bitartean zaintza langile guztiak erregularizatzea. Erroldatzeko eskubidea guztiontzat eskuragarri izatea. Etxeko langile egoiarren erregimena desagertaraztea. Etxeko langileak lan erregimen orokorrean sartzea. Eta lanaren nazioarteko erakundearen 189. hitzarmena bere osotasunean berrestea. Etxeko langilei gutxieneko soldatatik gorako lansaria ezartzea. Zaintza sektoreko langileen lan baldintzak hobetzea. Zaintzaileei laguntzeko sareak sortzea. Zaintzeko denbora bermatzea, lanaldi murriztuz soldata txikitu gabe. Gizonak interpelatzea, ez zaintzaren privilegioari uko egin diezaioten
eta zaintza lanetan ardura har dezaten. Zaintzeko baimenak zabaltzea eta handitzea, adibidez loturagramak. Zaintza lanak transversalki lantzea, hezkuntzan, osasungintzan eta lan eremuan besteak beste. Denontzatko pentsio duinak ezartzea, 1.080 eurokoak gutxienez. Agroekologia babestea eta sustatzea. Etxe bizitza eskubidea bermatzea, merkatuan esku hartuz. Epe luzera markatzen ditugu lehentasunak hauxe dira. Zaintza sistema publiko komunitarioa garatzea, aldaketa kultural handi bat eskatzen du eta transversalki momentu ero landu behar da. Zaintzaren kulturaren konzeptua jorratuz eta zaintzen politizazioa zen kontzientzia bultzatuz, familia heteronuklearra suntzituz, gizonei ardura exigituz, eskidetza sustatuz eta zaintzan oinarritutako eredu pedagogikoa garatuz. Lanaren banaketa sexual eta racista amaitzea. Herri antolaketa feminista bat garatzea, espazioen diseinu, denburaren abilera eta hirigintza eraldatu, adibidez etxebizitza komunitarioa. Elikadura burujabetza bultzatu eta horren bidez hirien eta landa eremuaren arteko harremana eraldatu. Arrazakeriarekin eta violentzia instituzionalarekin aurka borrokatzea. Eta azkenik, herri boterea eta gobernantza eredu berriak eraikitzea. Hoie dira, orain arte jasotako eta adostutako aldarrikapena. Bide honetan, funtsezkoa izango da pedagogia feministetatik gure subjetibotasunean era aldaketa sakonak sustatzea. Zaintzekiko konpromisoak naiz eta erantzukizunak hartu behar dira eta lanaren banaketa sexual eta arrazista desegin. Zaintza premia eta eskubi kolektibo gisa hartu behar da bizitza osoan zehar. Horregatik, erantzunkizuna eta konpromisoa ezikitzen diegu dagokien arduradun politikoei. Egoera hau sosten gaitza da eta horren arduradunek izen abizenak dituzte. Azaroako 30ean greba egingo dugu Euskal Herrian. Herri zerri eta asanbladaz asanblada ari gara antolatzen, zaintza sistema publikoa definitzen eta gure bizitzak politizatzen. Denon bizitza erdigunean jartzeko prozesua da hau eta horri ekingo diogu. Zaintza eskubide kolektiboaren alde, azaroako 30ean greba feminista orokorra.